bai osasunaren mundu erakundeak eta beste osasun erakunde ezberdinak argi eta garbi esaten dute momentu honetan eta etorkizun hurbilean nazioartera transmititzeko arriskua birus honena oso basua dela. Birusa hau aspalditik ezagutzen den birusa da. Printzipalki Asiako hego ekialdean eman izan ditu agerraldiak eta baita ere Australian pizka bat. Gertatzen dena da noizbehinka birus hau agerraldiak agertzen edo ematen ditu, ezta? Agerraldi horiek agertzen direnean gehiago entzuten da. Printzipalki saguzarren bidez transmititzen da edo saguzar horiek beste animali batzuk kutsatzen dituztenean, esate baterako txerriak izaten dira, animali horien haragia janda baita ere transmisio bat gerta daiteke, eta orduan herrialde horietan hori da kontrolatu behar dena. Oso kasu gutxi antzeman dira horrela. Hau da, ezin da guztiz baztertu hori gerta daitekenik, baina izan behar da oso ukipen estua, kutsatuta edo gaixo dauden oso ukipen estua pertsonen artean. Birus honek ematen duen kaltea, ematen duen klinika, arnasbideko infekzio bat da, ezta? Sarritan akutua dana, sukarra, ondo eza eta bar, baina batzuetan komplikatu egiten da, ezta? Eta komplikazio neurologikoak agertzen dira, entzefalitizak agertzen dira, eta horiek dira bereziki, hilkortasun altua ematen dituztenak. Zergatik ez dagoelako inolako tratamendu eraginkorrik, lasaitasun mezua bidali behar dugu, baina baita ere arreta bat eduki behar dugu herrialde horietan agertzen direnean horrelako broteak, saihesteko edapena, kontrol bat egiteko eta ikusteko saguzar horiek transmisioa esango genuke nola gertatzen.